Atxaldeko 6ak badia, atxaldean denei, eta ongi etorri, eta aspaldiko partez publikoa da ere bai, ongi etorri Miguel. Bada, urte terdi ez genula ikusten otzinale etortzen honea, berriz eia normalidadea pixkanaka bueltatzen, hasi que poza mateu. Berriz rutina bueltatuko da. Hasiko ga urriko pleno honekin, eta beti bezala lehenengo puntua aktak dauzkagun hartzeko. Kasu honetan dauzkagu irailean eta urrian egindako ezohiko bi plenoen aktak. Aktakin zerbait? Bai, Jaione. Baina ohiko plenokua ez dago. Ez, hoi da, ohiko plenokoa ez galdetu egia esan, baina pentsate transkribatu gabe da hola oraindik, hau dia gai bakarra izan zuten ez ohiko pleno horiek. Arazorik aktekin, ez, onartu ingoitugu beraz. Bigarren puntuan ere, hilabeteko puntua da, eta da urrian eman ditugun dekretuak, 1215-etik 1361 zenbaki arte duten plenuen zerrenda pasa zaizue, ez dait plenuen ez barkatu dekretuen zerrenda pasa zaizue, zaitu honen ingo. Bale, aurre ingo dugu. Eta hirugarren puntua, 2022ko ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena da. Hemen aipatu, udal gobernu taldeak proposamen bat egin dula, landu dula, gainontzeko urtetan egin izan duen bezala, gainontzeko alderdiei helarazi zaizuela proposamen hori, elkarrekin negoziatu, elkarrekin landu alizateko, eta aipatu nahiko genuke hemen bai elkarrekin Podemosekin landu ditugula, landu deula proposamen hau, ordenantza fiskalen proposamen hau, eta beste alderdi jeltzaleak, sozialistek, ez dutela gurekin bildu nahi izan, edo biltza egok ikusi, bintzat ez dugula bilerak egin nahi izan ez dutelako hauek lantzeko. Behin hori esan da, udal gobernuak proposamen bat egin du, gainontzeko alderdia zabaldu zaiena, hemen kasu honetan landu degunean elkarrekin Podemos taldearekin, gero izak hobeto zehazkeago landuko duen obari proposamen bat elkarrekin adostu dugu, elkarrekin landu dugun proposamen oso interesgarri bat izan da, energia berriztagarrien inguruan, eta hori bai gustatuko litzaidak azpimarratzea, egindako elkarlanen ondorio bat izan delako proposamen hau, eta aurkeztagatu zen proposamena izak zehaztuko dugu. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Udal gobernu taldeak 2022ko zergak eta tasak 1,5 igotzea proposatzen du. Urtero zergak eta tasak eguneratzeko garaian ohiko irizpide izan da kontsumo prezioaren indizearen arabera igotzea, KPI-ren arabera, baina aurten salbuespena egitea egokia ikusten dugu gobernuak. Izan ere, iazko uztailetik aurten uztailara arteko igora 2,9%koa da. Igorarik nabarmena apiriletik aurrera gertatu da, orduan hasi zelako argindarren eta erregaien prezioaren gorakada. Hori dela eta argindarra eta erregaia ekuazio horretatik atera, eta iazko uztailetik martxora bitarteko igoera soilik kontutan hartzeko proposamena egin du gobernuak, alegia 1,5%. Udal gobernuaren ustez, herritar, enpresa eta merkataritza askoren ekonomia asko kaltetzen ari delako argindarren eta erregaien prezioaren muturreko igora hori. Eta ere bai udalari ere bai sumatuko dugu argindarren eta erregaien prezioaren igoera. Nola nahi ere, udal kontuen oreka ekonomikoa gastuaren eta diru-sarreraren arteko eta zerbitzu publikoaren kalitatea eustea ere aintzat hartu behar da. Igora orokorra 1,5%koa izan arren, badira igoko ez diren zerbait zergak eta tasak. Zergetan, IBI industriala, IAE, jarduera ekonomikoaren gaineko zerga, IFIO, obra eraikuntza eta instalazioaren gaineko zerga, ez dira igoko. Baina ez dira igoko foru araua markatzen duten topeak masimotan gaudelakoz. Gainbalioaren tipoak, plusbalia ere ez dira igoko. Tasak ez dira igoko merkataritza, kultura eta zerbitzu sozialaren lotutako tasak. Merkataritzan, establezimentuak irekitzeko lizentziak, asteko azoka eta udaletxeko arkupe postuaren tasak ez dira igoko. Kultura, zinema, antzerkia eta kontzertuaren sarreraren prezioak
aurten onartuak mantenduko dira. Zerbizio sozialetan etxez-etxeko zerbitzuaren prezioa eguneratuko da, baina beste zerbitzuak mantenduko dira, bere prezioa mantenduko dira, eguneko arreta eta gizarteratzeko bizitokiak. Zenbat suposatzen da etxe elkarbizitzako unitate bati igora hau etxe batentzat o familia batentzat zenbat suposatzen da igora 1,5 igotzea? Etxeko uraren tasa zentimo bat igotzen da. Hondakinaren tasa 80 zentimo igotzen da ordagineri bakoitzean banatutak. 2022an lau ordainagileritik izatetik bira pasatuko da. Osea, orain arte lau hondakinaren tasa lau zatitan ordaintzen da, proposatzen da datorren urteetan bi zatian ordaintzea eta bakoitza 80 zentimo igora izango du, igora hau 1,50koa. Lehendabiziko izango da, ordainagiria izango da apirila maiatzean eta bigarrena irailaren urrian. Kiroldegiko urteko abono familiarra 3,5 euro igoko da. Eta 2021an ere bai, aldaketa batzuk, berritasun batzuk proposatzen dugu abonetan. Orain arte bezala, urteko edo 6 hilabetekoa abonoa jarraituko dira, baina aukera izango dugu 3 hilabeteko abonoak egitea, eta ere bai bono, 10 eguneko bonoak aukera eskiniko zaie herritarrei, eskuatz edo beste zerbitzuak erabiltzeko. Baina, ordenantza fiskaletan ere bai jasotzen ditu gure diru laguntza, gure onura fiskala, gobariak eta rekargoak. Eta hori oso importantea dira. Eta mantentzen dira, baina nahi dut modu batetu bestera berriz errepasatzea, konstiente izateko ze diru laguntzak, ze onura fiskalak eta ze obaria dazkagula. Diru laguntzetan, diru laguntza ibiaren kontribuzioa diru laguntza bezala ematen dugu 1,50 edo 1,25koa, eta ura eta hondakinaren tasarena 1,50koa diru sarreren arabera. Kontutan hartu behar dugu, hemen gehienak eskatzen dute diru laguntza dira emakumeak, dira alargunak, pensio txikia dakatenak, eta urtero, bonifikazio horien bidez, aukera ematen dugu, kontribuzioa eta ura eta hondakinak laguntzea ordaintzea. Onura fiskalak, kiroldegiko abonoak, musika eskola, udalekuak, 1,80 edo 1,50 onura fiskala dakate familiak, bere diru sarrerak eta ondariaren arabera. Obaria bonifikazioak, ibin dakagu 1,50eko bonifikazioa, etxebizitzaren jabeak jartzen bali badute bizigune programan bere etxebizitza alokatzeko. Ibian ere bai, eta hau da berria eta adostu eta landu egin dugu Elkarrekin Podemosekin, proposatzen da ibian bonifikazio bat etxebizitzan energia berriztagarriaren sistema instalatzen baldin badira, energia horrezteko helburuarekin. Bi bonifikazio motak izango dira. 1,50ko baria, etxebizitzaren jabea irabazi asmorik gabeko energia berriztagarriaren komunitatean bazkide baldin bada. Obaria hau izango da 4 urtez emango da. Eta ez badago energia berriztagarriaren komunitatea batekin lotuta, obaria izango da 1,20koa eta 2 urtez. Baina dazkagu obari gehiago, ibilgailuetan ere bai, 1,85 edo 1,75 elektriko edo hibridro baldin badira, hondakinetan ere bai bonifikazioan dugu 1,5koa auzo edo autokonpostajetik egiteagatik. Hori da, uste dut importantenak repasatzeko, eta gero ezin dugu ahaztu, naniko dala daka errekargo bat txiek utxak dazkatenei aplikatzen zaie eta 1,1koa da. Eta, ni urtero esaten dut, errebizetan dugula ordenantza fiskalak, eta aurten ere bai, beste aldaketa batzuk proposatzen dugu eta komentatuko diegu. Ibilgailuaren zergan, kotxea 7 zaldi fiskalaren berakoa dazkatenak tarifa hori eguneratuko da.
Ur horniduran tarifa berri bat sortuko da industriarako, eta ostalaritza zerbitzuak eta hemendik aurrera nekazaritzako tarifa hori lehen 3 tramoa zeuzkan, hemendik aurrera 2 tramo izango da. Ur konsumoan matxura baldin badago, gain konsumoa bakarrik kobratuko da lehenengo tarifan, eta ez orain arte konsumo guztia lehenengo tramoan kobratzen zen. Hondakinaren tasa, 2 aldaketak izango dira, industriaren tasa material birziklagarrietako kontzeptua desglosatuko dugu egurran, fil plastikoa, porez eta flejetan, enpresa jakiteko ze tasa daukate materialen arabera. Lehen aipatu duena, erresidentziaren hondakinaren tasa hurrengo urtean izango da 2 errezibotan kobratuko da, eta kiroldegian lehen aipatu egin dut bezala, abonoak 3 hilabeteko abonoa berria izango da, eta herritarrak ere bai aukera izango dute 10 egunetarako bonoak egitea edo, egitea. Hau da, proposamena, igoera KPI baino gutxio izango da, 1,50, KPI 1,2 da ustailatik ustailara orain arte egin degula irizpidea, osea, proposatzen dugu, egorangatik, egora ekonomikangatik, KPI baino estetionalki gutxio izatea. Ustailatik martxoara, 1,50. Pentsatzen dut, ronda irekita denak hitza hartuko dezuela, Alderdi Sozialista, Elkarrekin Podemos eta EAJ orden hortan egingo du. Ricardo. Bai, kaixo guztioi. Lehenik eta behin, alkatea esan du, ez degula izan bildu nahi beraiekin, eta hori ez da horrela, eta suposatzen dut, nahi gabe esan duela, ez gara bildu, azkenean, Bildu proposatzen zuelako igoera bat, eta gu izozketaren alde gaude. Orduan, ez dakagu biltzeko eremurik edo akordiorako eremu hori uste genuen ez zegoela otzela nahiko handia. Como decimos, vamos a votar en contra de las ordenanzas porque proponen una subida del 1,5%. Y consideramos que este año, cuando todavía estamos saliendo económicamente de la pandemia, el ayuntamiento puede permitirse una congelación de los impuestos y tasas municipales. Sobre todo porque, como hemos sabido hace poco, el fondo, y el equipo de gobierno lo sabrá seguramente, el Fondo Foral de Financiación Municipal, el dinero que viene de la Diputación, para el año 2021 va a subir 1,5 millones de lo que se preveía y lo que se prevé para el año siguiente son 425.000 euros. Luego ya veremos en qué queda, pero por ahora son 425.000 euros más para 2022. Por lo tanto, esa subida de impuestos creemos que el ayuntamiento tiene recursos suficientes como para poder soportarla en la situación de post-pandemia o salida de la pandemia que estamos viviendo y que todavía no hemos acabado de cerrar. Jaione. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Gure taldeak ordenantza fiskalak aldatzearen alde egingo dugu. Zergetan igoerarik egitea ez gustatzea ulertzen dugu, baina azken aldi honetan ikusi dugunez, ezinbestekoa da zerbitzu publikoak behar bezala izatea, pertsonen babesari begira, batez ere, eta hori zergekin, igoera txiki hauekin lortzen da. Gustatu edo ez gustatu. Bestalde, Isake esan duen bezala, onartu zaigu eguzki panelak instalatuz geho, ibiren 110ko baria proposamen desberdinak, eta hori jasota egongo da ordenantzan obarien atalean. Pentsatzen dugu unea dela gizarte gisa txipa aldatzeko beharra eta era guztietako produktuak kontsumitzen ditugun moduak aldatzeko. Eta horien artean elektrizitatearen ere badago. Eskertzen dugu gobernu taldearen jarrera eta positiboa da denontzako interesgarriak diren proposamenak elkarrekin lantzea. Eta uste dugu bide horretatik jarraitzea, espero dugu jarraitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jaione. Andoni. Chaldeón. Bueno, como todos los años que hay una propuesta de subida de impuestos y hay un remanente increíble, nosotros vamos a votar en contra. Pero bueno, y además este año tenemos los
votamos en contra no solamente porque hay un remanente, sino porque, como ha dicho Ricardo, la Diputación Foral bueno, pues va a aportar más del Fondo Foral de lo previsto, 1,5 millones de euros, y además tenemos 400.000 euros que otros años van destinados al Patronato de Bienestar Social por gastos de residencia y de centro de día, y no va a haber esos 400.000 euros, no va a haber el año que viene, ¿no? Nuestra postura no es una cuestión política. Nosotros apoyaríamos el incremento de impuestos municipales si no hubiera remanente o si hubiera poco a final de año, y si se cumplían los compromisos que se asume todos los años que se marcan en los presupuestos municipales. Eso, por ejemplo, no suele pasar con los niveles de ejecución, por ejemplo, con las inversiones, ¿no? En 2018 se ejecutó el 19,5, el 19 el 20,7 y el 2019 el 20,7, perdón, y en 2020 el 25,50. Creemos que antes de plantearse un incremento de los impuestos municipales se debería gastar el dinero que ya se ha recaudado en años anteriores y tener en cuenta que en 2022 Hernani tendrá alrededor de 2 millones más de lo previsto, como hemos dicho, en aportación foral, y por el tema de la residencia y del centro de día. Y por todo esto creemos que un incremento de impuestos pues que no es necesario en 2022 para que funcione perfectamente la Administración y para que los servicios públicos den un servicio de máxima calidad al ciudadano. Y por todo eso vamos a votar en contra. Eskerrik asko, Andoni. Arronda itxiko dugu Isakin. Bueno, nik gauza batzuk aipatu nahi dizuet. PSE esaten du fondo foralengatik, proposatzen du fondo foralengatik tasak eta zergak ez igotzea, eta EAJ-PNV remanentea eta fondo foralengatik ez igotzea zergak eta tasak ere bai. Ni esan behar dizuet, fondo foralaren igoera udal guztiek igo zaie, eta erremanentea udal guztia dazkatela. Eta naiz eta horrelako bi parametroa udal guztiak edukitzea, izatea, ordenantza fiskalak onartu egin dutela orain arte udalak 80% zergak eta tasak igoko dituzte. Eta igoko dituzte 3,3, igoko dituzte 2, 2,5, eta Hernani bezala 1,5. Eta logikoa da, azken finean, zergak eta tasare hitz egiten dudanean, hitz egin behar degula, zerbitzuaren publikoaren kostea. Zerbitzuaren publiko kostea urtero igotzen da, bakarrik KPI-engatik. Baina urte batzuk ere bai dazkagu igoerak handiagoak. Adibidez, datorren urtean, Añarbe igoko zaigu 7% gure uraren kanoa. 2019an GHK igo zaigu, udalei igo zaie, 7% ere bai organikoa eta errefuxiaren gestionangatik. Igora horiek, udalak ezin du trasladatu herritarrek enpresei eta komertzioei, ezin du. Udala hori ordaintzen du eta bere gain hartzen duela. Baina udala garbi daka ere bai zerbitzuaren kostea eta zerga eta tasaren diru-sarrerak oreka bat izan behar duela. Gutxienez, zerbitzioa mantentzeko, bere kalitatea mantentzeko. Eta nola oreka hori lortzen da, gutxienez KPI igotzea. Eta hori da udalaren irizpidea legislatura honetan. Baina zer gertatzen da, kontziente gara, krisis pandemiangatik edo postpandemiangatik krisis ekonomiko bat dago oraindikan, eta horregatik proposatzen dugu eta estetio bat egin aurten, eta ez KPI igotzea, KPI azpetik igotzea zergak eta tasak, eta 1,50 igotzea. Baina ez hori bakarrik zerbitzuaren kostearen ikusi behar degula, zen baden eta zenbat igotzen zaigula, ere bai ze karga fiskala dazkagu herri bakoitza. Oso zaila da kalkulatzea, ez dira oso homogeneoak udalaren tasak eta bestearena eta hori, baina bai badakagu erreferente bat horrelako konparaketa bat egiteko, eta da IBI-arena. IBI-ak udala jartzen du bere karga tasa, eta hartzen balin baditugu, azken, Gipuzkoako 20 herriak handienak, eta hartzen dugu udalaren hoien karga fiskala, karga tasa, karga fiskala IBI-arena,
Hernaniko udala, Hernani dago 15. postuan. Hori esan nahi du. Badaude 14 udalak Hernani baino karga fiskala dakate Ibian, handiagoa. Eta hori esan nahi du bere herritarrak kontribuzioa karga fiskalaren hoiengatik kontribuzioa gu baino gehiago ordaintzen dutela. Eta ez hori bakarri, lehen esan dut, 80 igoko dituzte tasa datorren urtean udalak, baina badaude batzuk ez dute igoko, baina hori ere bai begiratu egin behar da. Ni atentzio egin dit, herri bat esaten darama 8-9 urte zerga eta tasak igo gabe. Baina bere karga fiskala gutxienez Ibin 0,28 da, Hernanikoa da 0,19. Baina darama 0,28 aplikatzen azken 8 urtetan. Orduan, gobernu taldeak garbi da, hola, begiratu egin behar dugu zerbitzuaren kostea nola juten da, ze gauzak igotzen zaigula, begiratu egin behar da, ze karga fiskala dakagula, eta begiratu egin behar dugu ze egoera ekonomikan gaudela. Eta hori kontutan, Hernaniko udala gobernu taldea barkatu proposatzen da, mantentzea, zerbizioa mantenduko behar dugu bere kalitatean gatik, igotzea 1,5 barkatu, liatzen ari naiz, baino KPI baino gutxio. Hori kontutan hartuta, ez fondo forala dena dakagu igoera hori, eta ez erremanentea, udala guztia dakagu erremanenteak. Eta bai, erremanente importantea da, baino dena dago konpromitututa. Bigarren ronda bat irekiko dugu, ez dakit alderdi sozialistatik zerbait aipatu nahi dan, Podemosetik, EAJak ez. Aipatzeko, beraz, gobernu taldean partetik esan duen bezala, planteatzen den igoera KPI-aren erdia da, ikusita argindarraren prezioan igoerak nola eragin duen KPI-an, nahiz eta udalak KPI-aren igoera hori jasan, proposatzen dena da erdia, KPI-aren erdia, eta Gipuzkoako udalen 80%ak aplikatuko du igoera bat 2022an, eta Hernaniko udala izango da, baldin eta onartze baldin bada, igoera txikienetakoa proposatzen duna. Hortaz, udal gobernuak egindako proposamena bozkatza pasako gea, ordenantza fiskalen aldaketaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosenak, kontrako botuak, EAJko 5 zinegotzi eta alderdi sozialistako 2 zinegotzena. Beraz, 2022ko ordenantza fiskalen aldaketak onartuak gelditzen dira. Honekin, laugarren puntua pasako gea, ordenantza fiskalekin du zer ikusia, baina kasuntan 2021ekoekin, eta da, udal jabetza publikoa okupatzagatik ordaindu beharreko tasan obariak onartzea, kasuntan, ostalaritzari eta ostegunetako merkatuari dagokion kale okupazioan tasan obari bat planteatzen da, ikusita 2021ean izaten ari dian murrizketa horiek, eta hau ere Isak azalduko dugu. Bai, zuk esan dezun bezala, 2021ean ostalaritzan ere bai murrizketak izan dute bere aktibidadean, eta horregatik proposatzen degula bonifikatzea 100% terrazaren tasa. Eta ere bai proposatzen dugu 150 bonifikatzea osteguneko azokaren tasa. Ez daitu honen inguruan zerbait aipatzeko, bai Jaione. Bai, terrazak, mailak eta azoka obaritzearekin ados gaude, baina egoera horri pixkanaka erregularizatu behar dela uste dugu. Egia da, eta esan behar dugu Andre Kale bezalako kaleetan terraza jartzea, beste aire eman diola herriari. Dendetan eragin onuragarria izan dezake, izan ere lehen asteburuetan jende asko ibiltzen ez bazen, orain eskaparateak ikusteko edo bertako produktuak kontsumitzeko aukera ematen du. Ezin dugu ahaztu pandemiak gehien kaltetutako beste sektoretako bat herriko ehungintza dendak izan direla.
Hala ere, araudi argiagoa jarri beharko da bizilagunen eta ostalaritzaren arteko bizikidetza bilatze aldera. Andoni, ez da zerbait esateko? Bai, Bueno, el tema de las terrazas, yo entiendo que deberá ir poco a poco cumpliendo la ordenanza vigente, pero igual, a la vista de las cosas buenas, que también ha tenido cosas malas, pero las cosas buenas que han tenido las terrazas en espacios en los que habitualmente no estaban, igual les podíamos dar una vuelta. No sabemos cómo va a ser la temporada del Choch, no sabemos cómo va a ser la hostelería futuro. Todo el mundo habla de que la hostelería, en principio, todavía no se ha recuperado ni los hábitos, sobre todo los hábitos, no las cajas de los establecimientos, sino los hábitos de la hostelería. Igual se podría dar una vuelta a ver si en espacios que habitualmente, antes de la pandemia, no tenían terrazas, se podían establecer de alguna forma. En principio, nada más. Ados, hemen bi kontu argi guzteko. Hemen ez gai hitzeiten 2022ko tasak obaritzaz. Haiga 2021ko atzera ere eginkortasuna eta benduan 31 arte 2021an izan dituztelako jarduera murrizketa horiek. Bai, hoi batetik argi gelditzeko eta estetik erabat ados. Hasi galantzen egoera ikusita eta gure ordenantza, lehenagoko ordenantzak gaurko egoerarekin igual bat egiten ez dula, eta erabat ados oreka bilatu behar dela, interes desberdinen arteko oreka bilatu behar dela. Eta hori lantzen hasia, urte berrira begira dena nolabait, egoera normalizatu batera iriste balin baga, dena ere modu normalizatu batean egin ahal izateko. Honekin bozketara pasako gea, jabetza 2021ko udal jabetza publikoa okupatzeatik ordaindu beharreko tasen ordenantzen obariak onartzaren aldeko botuak. Aho batez, onartutak gelditzen da, beraz. Eta honekin, bosgarren gaira pasako gai, hirigintzako gai bat da, eta partzela baten xehetasun azterlanaren behin betiko onarpena ingurukoa da, eta Maikinek azalduko dugu. Bai, atxaldeon. Bueno, epele baliara 37an partzela bat ordenatzeko asmoz, Juan Jose Arregi Etxabek aurkeztu zuen xehetasun azterlan hori hasierako onarpena eman zitzaion 2021ko maiatzaren 27an, argitaratu egin zen, eta argitaratu ondoren ez ziren alegazioak aurkeztu. Beraz, gaur proposatzen dana da, behin betiko onarpena ematea xehetasun azterlan horri, eta ondorioz dokumentua Foru Aldundiko erregistroan sartu eta argitaratu, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu. Hoi da proposatzen dana. Ez aitu honen inguruan zerbait esateko daun, bozketara pasako ga ordun. Maikinek zehaztu duen partzelako xehetasun azterlanaren behin betiko onarpenaren aldeko botuak. Aho batez, onartzen da. Seigarren puntura pasako ga, seigarrena eta zazpigarrenak gai bera lantzen dute, baina bozka kontuak badakizue puntuz puntu egin behar ditugula. Seigarren puntuan udal langile batek, udal langile publiko batek, bateragarritasun eskaera bat egin du, udal langile publikoa dan bitarte hortan, eremu pribatuan ere lan egin ahal izateko. Bai, hau dena erregulatzen duen lege bat badao, da 53/1984 legea, da administrazio publikoen zerbitzuko langileen batera ezintasunei buruzko legea, ez? Lege honek aipatzen duna da ze egoeratan bateragarritasun horiek onartu daitezken eta zehazten du zein egoeratan ezin dian, ez? Eta lege honek aipatzen duna da funtzionarioen kasuan, izan karrerako funtzionario edo funtzionario behin-behineko funtzionarioak, beraien soldatak nolabait errex ulertzarren bi multzotan daude banatuak, ez? Destino osagarria eta destino espezifikoa. Lege honek esaten duna da, destino espezifiko hau baldin bada oinarrizko soldataren 10% baino txikiagoa,
Ordun aukera izango lukela langile publiko horrek eremu pribatuan lanean aritzeko. Kasu honetan, hirigintzako langile honek egindun eskaera hau aztertuta, ikusten da baldintza hau ez dula betetzen. Izan ere, bere soldataren destino espezifikoa, oinarrizko soldataren 30% baino altuagoa da. Beraz, txosten teknikoek adierazten dutena da, aipatutako 53/1984 legearen arabera ez zintzaiola baimena eman eta ukatu egiten zaiola eskaera. Honen inguruan ezagik zerbait aipatzeko, bozketara pasako ze lege honek ere aipatzen du baimen hauek eta eskaera hauei plenoak erantzun behar diela. Orduan, udal langile honek eskatutako bateragarritasun eskaeraren nolabait aurkako botuak esango genuke ezezko bat dalako, ulertzen da, plantatu eten galdera. Txostenak esaten du ezetz, orduan, txosten honen aldeko botuak ukatzen duna baimen hau, hau batez onartzen da. Eta 7. puntura pasako da gaia bera dela. Kasu honetan beste langile batek, administrari batek, eskaera bera egin du, udal langile publikoa dan bitartean, eremu pribatuan lan egiteko aukera. Hemen ere, argumentazioa berdinara, bere soldataren destino espezifikoa, oinarrizko soldataren 30% baino altuagoa da, beraz, aipatu dugun legearen arabera, ukatu txosten teknikoek diote, baimen hori ezin dela eman. Berriz galdetukoet, aberroen hobeto galdetzeten, txostenak esaten duen hau da, ukatzaren aldeko botuak, hau ere, hau batez, onartzen da, beraz, batera ezintasuna hori deklaratzen da. Honekin, mozioen atalera pasako ga, kasu honetan 8. puntuan, EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa da, energia horniduraren prezioen gorakadaren inguruan aurkeztutako mozioa, eta makinek aurkeztuko dugu. Denok ezagutzen dugu zein da egoera, laburbiltzeko, enpresa elektrikoak aberazten, herritarrak pobretzen eta Espainiako gobernua hori baimentzen ari da. Hau da, hain zuzen ere, herritarren aurka egiten ari den iruzur handiaren laburpena. Horrek ondorio larriak izaten ari da familietan, enpresa txiki eta ertainetan eta edo denda txikietan. Egoera hori, enpresa publikoen privatizazioaren, salmentaren eta desegitearen ondorioz etorri da. Izan ere, horrek sistema desarautzea eta merkatuaren esku ustea ekarri du. Administrazio kontseiluetatik kontrolatzen eta manipulatzen duten merkatua. Helburu bakar bat partekatuz. Energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberastea. Eta datu bat eman nahi dut. Adibide bat. Iberdrola, joan den urtean, Espaini mailan, bere energia produkzioa 87% energia nuklearretatik eta energia berriztagarrietatik dator. Eta hauek ez daukate zerikusia gazaren prezioaren igoerarekin edo CO2 isurketarekin. Orduan, hau da demostrazioa, ez? Lehen, oain dela urtebete, 30 euro ordaintzen genuen megabatioa, eta gaur egun 225 eurotan ordaintzen dugu. Horregatik esaten nun, energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberazten ari direla enpresak. Egoera horri aurre egiteko neurri kojunturalak besterik ez dira hartu. Eta enpresa handien onurei eragingo dien neurri bakarra hartu du denean, etekinak murriztearena, alegia, enpresa xantaia egin eta mehatxura jo dute. Bada garaia burujabetza energetikorantz aurrera egin dezagun, ezarritako oligopolioa apurtuko duten sistema propioak izan ditzagun, sistema bidezkoak publikotik eraikitzeko eta argindarra errespetatzeko oinarrizko ondasun eta eskubide gisa. Horregatik, ebazpen proposamena puntu hauetan proposatzen da.
Hernaniko udaleko osoko bilkurak estatuko eta Europako instituzioei eskatzen die behar beste neurri har ditzaten elektrizitate ekoizleek bidezko ordainsaria soilik jasotzen dutela bermatzeko. Europar zuzentarauak adierazten duena burutuz, kontsumitzaileentzat energia prezio eta kostu eskuragarriak eta gardenak bermatzeko. Baita ere, Hernaniko udaleko osoko bilkurak Jaurlaritzari eskatzen dio. Autokontsumoa eta komunitate energetikoa sustatzeko diru partidak gutxienez bikoiztu ditzala 2022 urteari begira. Baita ere, energiaren euskal erakundearen bitartez, elektrizitatearen merkaturatzaile publiko bat sortzeko bideragarritasun azterketa egin dezala. Eta gizarte larrialietarako laguntzetara zuzendutako ordainketa kreditua handitu dezala. Laguntza jasotzeko baldintzak betetzen dituen eskaerarik baztertu ez dadin. Baita ere eta arlo horretan, eman daitezken diru kantitateak handitu ditzala eta gutxieneko zenbatekoak ezar ditzala, indarrean dauden horniduren prezioarekin bat egon dadin. Eskerrik asko. Pentsatzen dut alderdi zerbait esan nahi zuela, ronderikeko dugu, alderdi sozialista lehenengo. Bai, bueno, guri oso interesgarri iruditu zaigu, hilabetean etekarri den mozioa, pasaden hilabetean erabili den hizkera berdina eta uste dut argudio berdinak erabiltzea, uste dut agian hitzez direla. Eta oso kuriosoa da baita ere, lehenengo parrafoan esatea Espainiako gobernuak enpresen etekinak baimentzea, eta gero hirugarrengo parrafoan esatea neurri bakarra hartu duenean, hau da, enpresen etekin hori gardenak izatea, enpresak mehatxu egin diola. Orduan, edo bata edo bestea, edo neurri batzuk hartu ditu, edo ez ditu hartu. Hori esan da, nik uste dut, onartzen dela, hirugarrengo parrafo horretan neurri batzuk behintzat hartu dituela, eta hori da, hain zuzen ere, lehenengo puntuan eskatzen dana. Hau da, etekinak gardenak izatea. Eta matxinek erabili duen adibidean, nik uste oso garbia dela, etekinak ez direla gardenak, zentzuzkoak ez baldin badira. Hori esan da baita ere, bigarrengo puntuan, proposamenaren bigarrengo puntuan, autokontsumoa eta komunitate energetikoa sustatzeko eskatzen dio Eusko Jaurlaritzari diru gehiago sartuta, hildo horretan, diru laguntzen hildo horretan, eta ondo ikusten dugu, baina gu 2021ko aurrekonturako, udal aurrekonturako, emendakin bat sartu genuen baitare, halako proiektuak aztertzeko komunitateetan. Eta orduan esan ziguten, gobernuak esan zigun, beste proiektu handiagoa zuela, eta hori martxan, naiz eta hori martxan egon, uste dugu urte bat galdu dugula, diru laguntzako horiek esateko, eta agian komunitateen batek, behintzat bere proiektua mahai gainean izateko dagoeneko. Gero beste asunto bat, bigarrengo puntu horretan, proposamenaren 2.2 horretan, eskatzen da merkaturatzaile publiko bat izatea. Gure ustez frogatuta dago hori ez duela prezioaren, energiaren prezioa jaisten. Orduan ez dugu, ez bidezkoa, baina ez dugu ondo ulertzen, horren proiektu bat egin beharrik eta dirua horretan gastatzea. Ez dugu oso garbi ikusten. Bigarren 2.3 eta 2.4 puntuekin ados egon gintezke, baina esan dugun modura eta pasaden hilabetean egin genuen moduan, nola erabiltzen den hizkera. Gure ustez ez dela egokia, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko Elkarrekin Podemos, Jaione. Gure talde politikoa ados dago mozioarekin. Beti esaten dugu zerbitzu publikoak defendatzen ditugula, eta kasu honetan elektrizitatearen, prezioaren, iruzurrarekin egiten dugu topo. Argiak ez du espekulazio objektu izan behar, enpresa handien eskuetan, beharrezko ondasun bat da. Ados egon arren, zehazpen pare bat besterik egin nahiko genituzke. Lehenengo puntuan adibidez,
akats bat dago. Ez da 2019-44 direktiba, baizik eta 2019-944. Eta bigarren puntuan, uste dugu Eusko Jaurlaritzari ez ezik Gipuzkoako Foru Aldundiari ere eskatu beharko zaiola laguntza horiek. Uste dugu bi erakundeek udalerekin batera eskumenak dituztela. Eskertzen dugu gobernu talde honek aurreko osoko bilkuraren proposamenetako bat jaso izana. Bertan, Euskal Energia enpresa publiko bat sorteraztearen alde egiten genuen. Kontrol publikorako, auto-hornikuntzarako eta soberania energetikoa bidea bultzatuz. Energia hornikuntza ondasun publikotzat eta oinarrizko eskubidetzat hartuz. Eta aurreko osoko bilkuran esan genuen bezala, energia merkeena eta garbiena kontsumitzen ez dena dela. Eta eredua emanez hasi behar dela. Askotan eskatu diogu udaltzaingoari udaletxera igotzeko, argiak itzaltzeko. Zehazki, aurreko osoko bilkuratik non hause bera esan genuen, deitu izan dugu urriaren batean, urriaren 9an. Aurreko gabian, hain zuzen ere, konzentrazioak eta lapikoak izan ziren udal honek deitutako eta osoko bilkura honek berretxitako elektrizitatearen gehiagizko prezioaren aurka. Egun horretan, udaletxeko argiak piztutak geratu baiziren gau osoan. Hilaren 16an ere udaltzainei deitu genien argazkiak itzal zitzaten. Are gehiago, azken bi aste hauetan, udaletxeko bulegoan lan egin dugu Lourdes eta biok, eta aurkitu ditugu argiak piztuta, eta bulegotik bulegora joan behar izan dugu argiak itzaltzen. Azkenik atzo bertan, bilara gelako monitorea piztuta zegoen gabian. Orduan, uste dugu energia kontsumoari dagokionez lorpen handiak lortzeko xehetasun txiki horiek kontrolatzen hasi beharko degula. Eskerrik asko Jaione Andoni, Alderdi Jeltzalea. Bueno, una vez más nos encontramos con una moción en un pleno de un pueblo que dice a todos los estamentos de alrededor qué es lo que tienen que hacer para mejorar el mundo. Y en esta moción no dice nada que nos obligue a nosotros, que somos unos simples concejales de pueblo. Estaría bien que alguno de los puntos de esta moción pues hubiese tenido algún compromiso por parte de este ayuntamiento, que es lo que creo que deben ser las mociones que vienen a los plenos de los pueblos, ¿no? Pero bueno, en relación a lo que se dice, que lo malo que es el Gobierno español, y no es que yo tenga intención de enmendar la plana al Gobierno del Estado español, pero creo que hoy he oído que ha hecho una propuesta a Europa que quiere que, en lugar de pagar el precio de la energía al precio más alto de generación, que como mínimo trabaje Europa para que sea el precio medio. Entonces, bueno, algo ya hecho, ¿no? En esta moción se habla de que es un fraude grave con consecuencias para familias, pymes y pequeños comercios. Nosotros habíamos añadido que para grandes empresas con riesgo de desaceleración económica y pérdida de puestos de trabajo también. Y yo creo que se debería haber recogido, creemos que se debería haber recogido en esta moción, ¿no? En esta moción también proponemos que, se propone que se construyan sistemas justos desde lo público. Nosotros queríamos que se añadiese entre lo público, público-privado o desde lo privado. Luego, en uno de los puntos ya de lo que es la propuesta de resolución, se solicita que se realice, al Gobierno vasco, que haga el Gobierno vasco un estudio de viabilidad para la creación de un comercializador público de electricidad a través del Ente Vasco de la Energía. Creemos que sería tirar el dinero, tener que comprar la energía en el mismo sitio donde lo compran el resto y, por lo tanto, como no se modifique el precio de venta, tendríamos el mismo problema. Igual hay algunas otras soluciones.
Nosotros habíamos propuesto añadir un punto a esta moción para que fuese un punto, para que fuese una moción de este pueblo y que este pueblo se responsabilizara pues, con algo, ¿no? Habíamos propuesto que el Pleno del Ayuntamiento de Hernani instara al Gobierno municipal que estableciera una partida de 400.000 euros con posibilidad de ser aumentada, por ejemplo, con el remanente, y a crear una ordenanza que regule las ayudas destinadas a promover la colocación de placas fotovoltaicas, la utilización de la energía geotérmica o de cualquier elemento no contaminante que permita la soberanía energética de los ciudadanos y las empresas de nuestro municipio. Empresas, me refiero a cooperativas, SL, SA, autónomos, UTAs, etcétera. Después de dicho todo esto, podría parecer que vamos a votar en contra, pero no, nos vamos a abstener, porque en principio el espíritu de la moción estamos de acuerdo, hay que bajar el precio de la luz como sea, las familias más desfavorecidas no pueden padecer los precios de la luz y aunque se nos hubiese dicho que creían, bueno, que estaban casi seguros de que no íbamos a llegar a acuerdo, yo creo que si llegamos a hablar desde el jueves hasta hoy, hubiésemos tenido un cuarto de hora, media hora para poder hablar sentados sobre la moción, igual podríamos haber votado a favor. Eskerrik asko, hainbat kontuera eta ados jai honek plenoro esaten dezunekin gu ere alaxe gabiltzalako. Kazerola dan egunean gau guztien etxan piztuta egon, ni sartu nitzalako gabeko behatzitan, kanpoko langile batzuk lanian egontzialako atxatxezetan eta pizteta utzi zuten, da neronek itzali nitun, atxaldeko kazerola da marretan zan, eta neronek itzali nitun. Bai, ni sartu nitzan eta itzali nitun. Ez daiz beste argirik bazegon, atzera, bekoak behintzat, Betikoak. betikoak Irigintzako solairukoak. Eta bai, bekoak goizean behintzat, ala piztuta kanpoko zeuden. langileek utzi zituzten eta itzengo nuke. Bale, nik pare bat kontu aipatu dianetan ez, aipatu da, alderdi sozialistak aipatu du, proposamen bat egin zula 2021 batean komunidadeak osatzeko ez daki zer. Zertan nahi ga? Zertan nahi da Hernaniko udala herriko eragileekin batera azken hilabeteetan, eta hori publikoa da. Eta momentu hortan esan genizuen badator, eta egiteagoaz, eta egiten nahi ga. Eta komunitateak eratze bidean daude. Bai, dago, bat izango delako. Orduan, aipatzen dana egiten da, edo Andonik esan dunean ez, mozio bat egiten dugunean, eta beste erakundei esan eta konpromisorik herri hontarako ezartu, aipatu dizut, eta goizan aipatu dizut iruditzen zitzaigun, zen proposamenak edo puntu horrek mozio honen filosofia aldatu egiten zula. Eta konpromiso hori, aipatzen duten konpromisoa Hernaniko udalak hartuta daukala. 2021 bateko aurrekontutan, plakak jartzeko 300.000 euroko partida badaukagu, badakiguna ziurrenik altuago izango dana. Eta oraintxe betan, onartu dugu hobari sistema bat, plakak ezartzen dituzten entrako. Orduan, iruditzen zaigu hori mozioan jarri gabe, udalau ere egiten ari dela. Eta gero aipatzen danean, ez, ente publiko bat sortzen danean energia merkeago izango da? Zer erosi beharko du ente pribatuek erosten duten sistema berdinetik. Bueno, baina publikoa izango da, eta ez da inorra berazten egongo oinarrizko behar batetik. Eta publikoa izaki, oinarrizko behar hori garantizatu egongo da pertsona guztiei. Eta honekin lotuta, aipatu nahiko nuke, hizkera esaten denean mozioan hizkera. Ze hizkera erabili behar du mozio energiaren gain kostu eta prezioen mozio batian, enpresa handiak aidianean txantajatzen gobernuak, inungo beldurri gabe, eta hau baino, mozio honen baino tono askoz ere altuago batekin, eta dauzkagunean herritarrak, aideanak pentsatzen labadoran jarri behar duten. Dauzkagunean pentsiodunak, dauzkagunean alargunak, dauzkagunean erregia kobratzen aideanak, labadora kalkulatzen noiz jarri behar duten. Banik, pentsatzen dut, mozio honek nahiko tonu bajua daukala daugen egorarako. Hortaz, egin dian ekarpenekin guk EH Bildutik mantendu egin dugu hasierako proposamen hau, beti ere konpromisoa hartuta, nahiz eta mozio eztan jartzen, gure aurrekontutan konpromisoa dago, ordenantza fiskaletan konpromisoa dago, energia berriztagarrien komunitateak sortzeko eta energia berriztagarrien aldeko edo hoiek bultzatzen dituzten instalazioak jartzeko. Ricardo eta Andoni. Ni labur.
gu eskatu genuena 2021ko aurrekontuetan sartzeko, buruz esaten nahi dut, baina uste dut 10.000 euro ziala, diru laguntzak emateko, azterketak ordaintzeko, komunitateetan plakak jartzeko. Eta nik uste dut hori oso gai konkretu bat zala. Eta hori bertan gelditu zen, beste gauz handiago bat zetorrelako. Baina gaur egun, udaletxe honek ez ditu diru laguntzak eman proiektu horiek egiteko, edo plakak jartzeko komunitateetan. Egia da, sustatzen da idala, komunitate energetiko bat, baina gauza konkretu bezala, agian, hau egin bagenu, orain, azterketa horiek egongo lirateke, eta datorren ez dakit, 6 hilabetetan edo urte batean, plakak izango genituzke gure herriko komunitate askotan. Eta hori asko lagunduko luke presioa jaisteko. Andoni, eta Arronditxiko. Bueno, creo que la intención de esta moción está clara. Es una moción que está presentada en todos los municipios por Bildu, por lo menos en los municipios que me ha llegado a mí. La modificación, pues como estaba presentada así, pues será así la moción y ya está. El espíritu de la moción no se rompe por el punto que hemos incorporado nosotros, al contrario, nosotros creemos que enriquece esa moción, pero nos seguimos absteniendo. Entendemos el espíritu de la moción, entendemos que se puede pedir lo que se pide y seguimos teniendo dudas de que si esta moción nos llegamos a sentar y llegamos a hablar, no hubiésemos votado a favor. Ez gaixeri ez guk nahi izan ez degulako, proposamen hau aurkeztu zitzaizuen, eta aurreko astean eseri ginen honen ingurun, eta gelditu ginen idatziz pasako genitula, inongo momentu. Hoy nos ha llegado a mediodía o a media mañana el correo el que nos indicaba poco más o menos qué era lo que se aceptaba y lo que no se aceptaba. Nosotros entendíamos que si el jueves o el viernes mandamos nosotros nuestras propuestas, se nos iba a emplazar a que, bueno, ¿qué tal si quieras esto, pones esto sentados en una mesa o en 5 minutos o me iba al mediodía, pleno a la tarde? Pero bueno, igual para la siguiente vez mejoramos el sistema, aunque me pongas cara de bueno. Bueno, ez nago ados esaten dezunakin, ez da lehenengo aldia izango plenoaren egunean bertan eseritze gana gauzak hitzeitea. Bidalitakoari erantzunik ez de jaso. Orduan, ez geha eseri, erantzunik ere ez detelako jaso. Eta Ricardok esaten dunarekin, eukiko genituzkela plakak hori onartu izan bagenun, behi da ze haundia dan, momentu hortan esate genuna, zerbait badator, ez gala planteatzen nahi plakak jartzen duten diru laguntzak, etorkizunan etorri daitekenak, ze plaka jarri ezake hortarako bitartekoak ditunak. Hortarako bitartekoak ditunak. Planteatzen nahi gana da, udala jarriko dituan la plakak eta autokonsumo konpartitu baten bidez, herritar guztieri iritsiko zaiela. Filosofia aldaketa bat da, desberdintasun bat da. Eta horrek, uste dugu hobeto erantzuten diola, herrian dagon aniztasunari. Aurrera begira, hori gehitu daitekela, baina iruditzen zitzaigun importanteena zala, hasiera batean proposamen bat egotia, herritar guzti erantzuna emango ziena. Eta hori da, erraniko udalak herriko eragileekin batera egiten duna. Eta aurrera begira, baztertu ere gabe. Bai, hoi. Vale, honek, bai, Andoni. Mira, y en relación a la colocación de placas, que hay una modificación que habéis acordado entre H. Bildu en relación a la instalación de elementos de colocación de placas en las que se reduce el IBI un 50 y un 20%, etcétera, etcétera. Nosotros, fíjate, eso nos parece escasa y un poco extraña, ¿no?, la propuesta que hay, porque se deja fuera a las autónomos pequeñas, medianas y grandes empresas que son las que más contaminan si están instaladas en zonas industriales, que es donde deben estar. Nosotros entendemos que todas las empresas deben estar en zonas industriales, y si se quedan fuera de esas ayudas, y si esas empresas están instaladas debajo de viviendas, se les aplica la reducción. Yo creo que igual habría que revisar, porque si estamos sacando zonas industriales de casco urbano, por ejemplo, si un taller de coches está
debajo de unas casas, con lo que eso puede llevar a contaminarse, ruidos, humos y tal, a los vecinos de arriba, está subvencionado eso. El mismo taller está en una zona industrial y no se le subvenciona la colocación, o sea, no se subvenciona el IBI si hace todo este proceso, ¿no? A nosotros nos parece un tanto extraño, pero bueno, esto igual es normal que al principio haya, pues, la buena intención vaya por delante de redactar bien una ordenanza, pero en este caso creemos que, no sé, igual había que fomentar que las empresas no estén debajo de las viviendas, estén fuera y entonces sí subvencionarles cualquier cosa, ¿no? En este caso, la colocación de placas. Bai, bueno, puntua da aurreko ordenantza fiskalei dagokiena, ibi residentzialean, erantzungo izutzuk esan diazunakin zepena, orain, 7:05 gutxi danean proposamen hau lehen aldiz entzun izana. Esitzeko aukera genuen, eta eserina izan bazenute, hau debatituko genuen. Itxingo dugu. Bueno, con la concejal de Hacienda estuve 5 minutos explicándole por qué teníamos dudas, claro. ¿Por qué teníamos dudas? Porque esto llevamos, el planteamiento las diferencias, llevamos muchos años. Entonces, con Isa he estado 5 minutos en un pasillo explicándole lo que había oído y por qué creíamos que no se debía incrementar no se debía realizar los incrementos que se le habían propuesto. Lógicamente, no llegamos a ningún acuerdo porque vemos los números de forma diferente y no era cuestión de profundizar en lo demás porque, en general, íbamos a votar en contra, ¿no? En este caso, aunque hubiésemos hablado hace 5 meses, si iba acompañado de estas ordenanzas, no íbamos a apoyarlas porque creo que es muchísimo más importante lo demás, ¿no? Pero en este caso yo creo que sería interesante revisarlo, entre otras cosas porque facilitaría la salida de industria contaminante, pequeña y mediana empresa, de los bajos de las viviendas. Pero sin más, es una propuesta del PNV. Berriz diote, zepena ez gala eseri hau lantzeko, ze beste noiz baita ipatu izan dut, guk lantzeko problemarik ez daukagu, botoa baiezkoa edo ezezkoa izan, beti eseritze garako eta beti jasotzen dugulako proposamenak. Orduan, bide honetan ere hau berdin egingo genuke. Mozioaren bozketara pasako gara, Bildu taldeak aurkeztu duna, energia horniduraren prezioen gorakadaren aurrean hartzeko neurrien inguruko mozioaren aldeko botuak, Bildu eta Elkarrekin Podemosenak, aurkako botuak, ez dago aurkako boturik, eta abstentzioak Eusko Alderdi Jeltzaleakoak eta Alderdi Sozialistakoak. Hurrengo moziora pasako gara, 9. puntura, eta hau Añarbeko mankomunitateak proposatzen duen mozio bat da, Añarbe osatzen dugun udal guztietan sartzeko edo onartzeko eta korok azalduko dugu. Bai, arratsaldeon, ez da oso ohikoa, hola udal gaineko erakunde batek eta ere gehiago bertako partaide izan da mozioa aurkeztea, baina gai hau oso berezia da, garrantzia handikoa eta urgentzia bat ere badauka, eta Añarbek osatzen dugun udalerriek erabaki genuen norberak bere herrian aurkeztea gaia azkartzeko eta bideratzen laguntzeko. Horregatik ekartzen da mozio hau plenora. Kontua da, gaur egun daukagula B kanala deitzen zaion hodi bat 1980an eginda, alegia guain dela urte asko egindako kanal bada. Eta da kanal bakarra. Orduan, kanal horretan ez beharren bat edo zerbait gertatu ezkero, 300.000 herritar edo gehiago geldituko ginateke uri gabe, beraz. Bada, importantea, lehenbailen, beko kanalaren alternatiba deitzen zaien hori egitea. 2010an ja izendatu zen estatuaren interes orokor bezala. Eta 24 milioiko inbertsio bat egingo zala kanal berri hori egiteko. Baina 2022an gaude eta oraindik kanal hori ez da egin. Orduan, mozioa datorren eskatzea, Ministerioko transizio ekologikorako ministerioak bailen finantziatzea. Eta orduan puntua, onartu behar den puntua da zuzen, Hernaniko udalbatzak transizio ekologikorako
eta erronka demografikorako ministerioari eskatzen dio lehenbailen egin ditzala Añarbeko B kanalaren alternatibako lanak 2022ko estatuko aurrekontu orokorretan sartuta edo eta eskura duen beste dozein finantzaketa sistemaren bidez. Alegia, lehenbailen martxan jartzeko beharrezkoa dalako. Hoxe da. Ez daitu honen inguruan zerbait aipatu nahi den, zuzenean bozketara pasako ga. Añarbeko B kanalaren alternatiba mozioaren aldeko botuak? Hau batez, onartzen da. Eta berez urrengo puntua ere, korok esan du bezala, modu ezoikoat mozioena, Añarbekoa ere udalaz gaindiko erakunde batek sartutakoa da, eta bestea Migrazioko Euskal Itunak, itun sozialak aurkeztutakoa, Alegia Eusko Jaurlaritzak aurkeztutakoa. Hemen lehen gainontzeko bozeramailei aipatu dizuet, gai ordenean sartu dugu, baina badakigu hainbat nahaste sortzen ari dela mozio hau egiteko edo sartu den moduan arabera, orduan proposatzen duguna mozio hau mai gainean ustea gaur, eta bidezko alin bada edo ala balin badagokio urrengo plenoan ekartzea. Zait honen inguruan zerbait aipatzeko. Orduan, mozio hau mai gainean utziko genuke. Eta honekin azken puntura sartuko ga, eskaera eta galderena, ez dakit zerbait badaon. Andoni AJ-tik, bai. Bueno, quisiéramos saber en qué situación se encuentra el tema del caserío Acán. Lo preguntamos, bueno, es un tema que lleva 1 año y pico, no sé, y bueno, se nos puede responder aquí o se nos puede responder en la comisión, pero nos gustaría saber, y creo que deberíamos saber todo en qué situación está, porque nos pareció un poco serio el tema y, bueno, por saber. Y luego, el segundo punto es que solicitamos al alcalde que se inicie un procedimiento sancionador a los responsables de haber colocado carteles por todo Hernani sobre Hernani Buruja, ¿ve? No se ha seguido el procedimiento marcado por la ordenanza cívica. O sea, no me lo puedo creer. O sea, ¿listo? Y lo digo porque es un proyecto del municipio, es un proyecto nuestro. Se ha colocado carteles por todos los sitios. No se ha seguido la ordenanza cívica. Si lo hemos hecho nosotros, digo, hostia, ¿cómo pedimos que los demás, que los ciudadanos cumplan las ordenanzas si nosotros desde el ayuntamiento cuando nos toca cumplir una no la cumplimos? Que no sé si hemos sido nosotros o se ha contratado una empresa o a quién se ha hecho. Pero ni todo, si se ha contratado una empresa para que haga esto, en algún momento se le tenía que haber dicho que hay una ordenanza que debe decir cuándo se coge, cuándo se pega, dónde, cuándo lo va a quitar, no sé. Nosotros solicitamos en principio que se inicie el procedimiento y que se inicie el procedimiento sancionador. Oiek, atzetik hasiko nahi, kartel horien kasuan, uste esan ezula, pasan asteburun izan dian jardunaldien inguruko kartelak diala, ez ditu udala jarri. Jardunaldi horiek ez dia udalak antolatuak izan, eta ez ditu udala jarri kartel horiek. Zu galdetu dezu ez, ez dakit, erantzute dizut, ez da udala izan kartel horiek jarri dituna. Antolatzailea ez dalako udala izan. Ez aita Akanen inguruan, bai, Matin? Bai, Akan baserrikoa, aspaldiko gaia da, bai, eta esan behar dizut, prozedura jarraitzen nahi dela eta emaitzak ematen nahi dela. Zehaztasun gehiokin, Akanen prozedura bat udalak, hor badakigu, eraikin bat badirudiena baimenik gabe egindako eraikin bat dagoela, jabei errekiremenduak egin zaizkie, jabeekin harremanetan dago irigintza saila, eta prozedura guzti jarraitzen nahi da irigintza saila bai terminologia teknikoa ez dut ondo esango, orduan ez dut hankei sartuko, baina egin zaizkiela eskaerak eta egin behar duten adierazi zaiela, eta erantzunak jaso ditugula beraien partetik, eta hor gabiltzala udala beraikin ezatzen. Besterik ez bada, orduan hemen utziko dugu urriko plenoa, eta datorren hilabetean berri izango da. Eskerrik asko.